Bai, entzuten da, eza? Bueno, arratsaldeon eta mila esker denoi ona hurbiltzeagatik, berria, Jakin eta elkarren izenean. Azken aldian, zorionez, euskal kultur ekoizpena ugaritu da edo hasi da, baina oraindik ere esan beharra dago utxuneak nabarmenak direla, euskaraz bizi nahi dugunentzat oraindik ere euskarak eremu asko dituela irabazteko, eta gaur hemen elkartu gara hain zuzen ere irabazteko dauzkagun eremu hoietako batzuk edo bat behintzat gutxienez, nolabait bete nahi dugulako, erantzun nahi diogulako utxune horri, eta proiektu hori, utxunea betetzera datorren proiektu hori aurkeztera etorri gara hain zuzen ere. Ez da beraz, liburu baten aurkezpen soila, liburu honen atzean proiektu oso bat dago, eta gero aurkeztuko dizuedan bezala, etorriko dira ale gehiago. Euskarak oraindik aipatu dut kulturrekoizpena ugaritu dugula azken urteotan, zorionez, hainbat kultur eragile aitu da proiektu horiek aurrera ateratzen, eta gainera txalogarria da, eta gogora ekarri behar da, zenbat alegin, zenbat indar, zenbat lan dagoen proiektu horien atzean. Baina lehen aipatu dudan bezala, utxuneak badira, eta berriz ere, hiru erakunde, hiru elkarte hauek, elkartu gara elkarlanean, proiektu hau abian jartzeko. Nafarroa, orain ala inoiz ez da lehengo alea, aleka bildumaren lehengo alea, hiru ezaugarri ditu liburuak eta ondoren etorriko direnak ere alaxe dira. Alde batetik, aktualidadea bildu nahi izan dugu, egunerokotasunean gure hurbilean dagoen aktualidadea eta baita mundu zabaleko aktualidade hori ere jaso nahi dugu euskaraz. Luze zabal, iruditzen zaigulako euskaraz oraindik ere era hortako lanak urri direla eta kulturrekoizpena zentzu hortan urria dela. Beraz, aktualidadea jorratu nahi dugu, aktualidadeaz gain lan periodistikoak izan daitezela nahi dugu, kazetaritza lanak izan daitezela nahi dugu, alik eta ikuspegi zabal eta sakonena izango duten kazetari lanak izatea nahi dugu, eta azkenik irakurterrazak. Jendearen gana iritsiko diren lanak, helburuetako bat badelako alik eta zabalkunde gehiena ematea lan hauei, eta alde horretatik benetan garrantzitsua da, irakurterrazak izatea, gaiaz jakin edo ez, gaiaz jakitun izan edo ez, edozeinek liburu hartu eta esaten den hori jarraitu alizatea, eta esan behar dizuet, aurrera hau irakurtzeko egokiera balin badukazue behintzat, gaur esku artean daukagun lan honek bete-betean betetzen dituela aipatu ditudan ezaugarri hauek. Jon Orzaiz eta Joserra Zenarrek ondu duten liburu honek aktualitateko gai bat jorratzen du, zalantzari gabe, Nafarroako errealitate edo aldaketa politikoaz dihardu. Nik esango nuke azken urtetan Euskal Herrian bizi izan dugun gertakari politiko importantenetako bat dela, beraz, aktualitatea luze eta zabal jorratzen du alde batetik. Bestetik, ikusiko duzue eta irakurtzen balima dezue jabetuko zarete zenbat jenderekin hitz egin duten, zenbat iturrietatik edan duten. Ezker eskuin, guzti dut hemen aipu eta hitz asko dagoela, eta horiek ikusten da segura asko honen atzean lan handia dagoela alde horretatik, eta benetan esan behar dut irakurterraza dela, oso ondo jarraitzen dela, ez da lan erraza izaten horrelako gaiak modu errazean eta gaian ezagutza mugatua daukatenek edo ezagutza handirik ez daukatenek jarraitzeko moduan ematea, eta uste dut benetan lortu dutela. Aleka jarri diogu bildumari izena, aleka aurkeztuko ditugulako bilduma hontan aterako ditugun, argitaratuko ditugun liburuak. Hau da, bildumaren lehenengo uzta, lehenengo alea, esan dezagun, baina ondoren etorriko dira beste batzuk ere, bigarrena dagoeneko ja inprentabidean da, euskara eta euskalgintzaz hitz egiten du, Garikaitzkoitzkoetxeak, kazetariak arek ere ondu duen liburuak, eta ondoren, helburua da urtean pare bat titulu ateratzea, eta ondoren etorriko dira urtero-urtero aleka, banan-banan liburuak.
Aleka jarri diogu eraberean izena, aktualitatea aletu egin nahi dugulako, aktualitatea xehetu egin nahi dugulako, erpin eta ertz desberdinetatik begiratu nahi diogulako aktualitateari, oraingo liburu hontan egin duten bezalaxe, iruditzen zaigulako zenbat eta informazio, zenbat eta aipu gehiago egin, zenbat eta iturri gehiagotik edan, irakurleak aukera izango duela, bueno, ba bere irakurketak, bere ondorioak egokiago ateratzeko. Eta nire aldetik, besterik ez, gaurko protagonistak hemen ditugu, Jose Rasenar eta Jon Ortzaiz, biak ala biak kazetariak eta Berriako Iruñako redakzioan kazetari lanak egiten dituztenak, eta Juan Cruz Lakasta, kazetari hau ere, Euskal Herria Irratiko kazetaria, liburuaren hitzaurrea idatzi duena, eta gaurko solasaldia gidatuko duena. Eta nire aldetik besterik ez, berriz ere mila esker, etorri zareten hoi, eta zuena baitza. Ederki. Bueno, lehenik eta behin esanen dut, zorioneko garela, batetik halako sail bat abian jarri dutelako, Berriak, Elkarrek eta Jakinek, eta bestetik hori abian jartzeko tenorean egokitu delako aukera lehen liburuan halako gertakari historiko bat jorratzeko, Nafarroako Foru Erkidegoko erakundeetako aldaketa. Badakite kazetariok historiko adjektiboa barra-barra darabilgula eta gai garela esateko, baztakit, Donibane Kirol Elkarteko petanka taldeak garaipen historiko bat erdietsi duela, baina nago honetan neurrikoa dela guzti, neurrikoa eta zentzuzkoa izelagun hori erabiltzea eta esatea hemen gertatu dena historikoa dela eta liburuak berak lehendabiziko esaldian hori bera oso argi uzten du beraz. Jose Rasenar, literato, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Bigarren liburua dagoeneko. Liburu eta erdi. Liburu eta erdi, egia da. Baina orduan nola orkestuko du Jon, esan beharko dut literatu erdia dela, liburu erdia. Baina bera ni baino literatuagoa dela uste dut. Bueno, irabazi. Baina konpontzen, ja. Oso gaizki gelditu da. Bueno, literatur sariren bat irabazi azara, oker ez panaiz ez? Horre... Saritxiki. Saritxikiak, baina hor rutsiko kontua. Dupont eta Dupont, aurrekoan baten batek idatzi zuen bezala Twitterren, Jon, zuk zeuk idatzi zenuen. Bai, hori deitzen diote leherketa kontrolatua, ez? Argazkia ikusi eta esan nostras. Igualak gara, argazki horretan, eta nahiago nuen nik esan, beste batek esan baino. Bueno, ba, esan ageratu da, zure hitzetan beti ere, fenotipo berekoak esan genezake. Bai. Bueno, arestian, aipatzen ari nintzen liburuko lehendabiziko esaldia. Liburu handiek, hasieran beti edo askotan, esaldi biribil bat eukitzen dute, eta nago, kasu honetan, lege hori edo arau hori, bete-betean betetzen dela. Hona hemen liburuko lehendabiziko esaldia, beti egokitu zaigu galtzaileen bandoan egotea. Esaldia baina, ez da zuena, Jon? Ez da gurea, liburuko beste hainbat esaldi gureak ez diren bezala, ez? Bueno, jendearekin hitz egin, hori da egin handi batean egin duguna, eta kasu honetan gainera, esaldi hori ez zuen lehen lerroko politikari, soziologo edo politologo batek esan baizik, eta bueno, ba, Berriozarren bizi den 85 urteko emakume batek baizik, Kontxa Diegezek, bere aita hor bueno, galduta lurpean, baina non zegoen etzekitela, bueno, ba, hainbat bere bizitza osoa eman duen emakume bat, eta bueno, ia kasualitatez izan genuen berarekin hitz egiteko aukera, berak bota zuen esaldi borobil hori, beste hainbat esaldi borobil ere bota zituen, baina iruditu zitzaigun, bueno, oso egokia zela liburuari hasiera emateko, berak irudikatzen duelako aldaketa, ez? Askotan aldaketan pentsatzen dugunean, ba, gure soengan, gure aiton amonengan pentsatzen dugu eta Kontxa Diegez izan daiteke hoietako. Adibide paradigmatiko bat, ez da ederki pertsonifikatzen du arestian geniona aldaketa historiko baten aitzinean garela. Askok uste zuten betiko egonen zirela galtzaileen bandoa, baina halako batean 2015-eko maiatzaren 24an
irabazi zuten, eta ordutik bada noizean behin egiten den galdera bat Nafarron artean, eta da non zinen zu maiatzaren 24 hartan. Jose Rasenar, non zinen? Berriako Iruñeko ordezkaritzan nengoen, irrintzidorrean zuk ondo dakizunez. Eta zer daukazu gogoan iltzatuta, Joserra? Aurkezpena etorri horretik Juan Cruz lakastako hartarazi nahu. Eta, bueno, ez, nik kontatuko dut. Horretara bazoaz, ez zen beha besteri gozuen nungo. Ez kontua da, arratsaldeko seietan, iritsi nintzen ni irrintzidorrera Euskal Herria Irratiaren erredakziora. Guk ez daukagu Euskaldurik erredakzioa, baina alboan daukagu Berriaren erredakzioa, eta han badaukate Euskaldu bat. Eta Berriaren erredakzioan sartu nintzen bi xampain botilarekin, zer gerta ere, eta han bi kazitari zuden, Jose Rasenar, eta hor nunbait ikusi duan Ander Perez, eta nola hartu ninduten, Barri Algaraka, lakasta nora goa, izan zen haien erantzuna, da nik hori iltzatuta daukat. Dena dela, Jon, bueno, zer, Jose Rasenar. Ni ez nahi zondo goratzen pasarte hartaz, baina, bueno. ba, ez da lizentzia literario. Gaur irratien esan dugu, bai ospatu genuela, ez? Eta, bueno, bai aipatu kanpaina hartan, behin elkarrizketatu batek gogorarazi dit, ni nahiko zur nintzela, eta baldintza egokienak ematen zirelako aldaketa emateko, baina hala eta guztiz ere oso zaitz zegoela, ez? Eta emaitzare, norri batean aholakoa izan zen. Bai, gero sakonduko dugu horretan. Zu non zinen, Jon? Bo, nik ez daukat anekdotarik, egia esan, nik egun hartan librantzan eukan, beraz, etxean nengoen, telebista piztuta, Twitter, sakelakoan neukala, eta uste dut, zerbeza bat eta pantxituak nitu. Zea, futbol partida bat ikusten ariko bagina bezala. Olatze Garestian aipatu du, jende mordoarekin hitz egin duzuela liburu hau ontzeko edo izkiriatzeko. Nik esanen dizuet, sumatu dudala zulo handi bat Diputazioan Nafarroko Jauregian ez duzue mazukaria edo mazero elkarrizketatu. Txantxa moduan esan da hori, izan ere jende guziarekin mintzatu zarete hemen zerrenda txikitxo bat egin dut, Usue Barkos lehendakaria, Josue Baba Asiron alkatea, Laura Perez, Jose Miguel Nuin, Javier Esparza, Maria Txibite, Koldo Martínez, Adolfo Araiz, Eduardo Santos, Bakartxo Ruiz, Carlos Garaiko Etxea, Patxi Zabaleta, Miguel Izu, Fernando Pura, Santiago Cervera, Ricardo Feliu, Iban Jiménez, Nerea Fillat, Gaizkar Anguren, Joseba Santa Maria, Javier Lorente, Michel Laguntza, bueno, tira, askoz gehiago dira, zain zenbatu dituzuen. Ez? Eta... Berroita marren bat uste direla, baina hor, bazakit hor non baita izango dira. Edo igual gehiago, bazakit. Nik uste gehiago direla. Bai, izan daitezke bai, bazakit. Hor ez pazaude, ez zara nor, Nafarroan. Ez da hemen norbait minduta sentituko de, baina nik irudipen hori daukat. Bueno, guaz badue. Ze bazaude, te, liburaren azalean. Ez, baina egia da, eta lehenbiziko bilerak, gogoran dut, liburua egiteko lehenbiziko bilerak egin genituenean, hasi ginela, kuaderno batean izenak apuntatzen, gainera, gero, ozera, Martxelo Otamendiri pasatzeko, bueno, hauek proposatu ditugu ez, eta egin genuen zerrenda luze bat, eta gure artean esaten genuen, bueno, ikusiko dugu. Gero, hauen erdia egiten baldin badugu, ba, ongi, honekin ja, montatuko dugu liburuaz, denbora gutxi daukagu, eta baina azkenean nik uste, denak edo ia denak aterazi dela. Ba, ia denak, bai. Eta nik uste dut, bueno... Guri, aldaketaren seinale ere izan daiteke, esan dut, aipatu ditut, ez da bai, Javier Esparza... Nik haidez, Bakartxo estetorti dela, egun hartan parlamentuan dengoen, eta nik bai garri neukan UPN-ekoen ahotsa egon behartzuela, eta beraien ikuspuntua egoteko, ez, eta parlamentuan, ez, eta korridoretan Bakartxorekin, bira, joen, neko nuke García de Neroekin eta Espartzenekin aldela, eta, bueno, ba, planteatu jezu, eta zuzenen egun hartan bertan, ba, beraien gana jo nuen eta arazturik gabe. Eta hor bai, ba, beti berriatik bai somatu dugu, ba, zakit, igual orain oposizioan daudelako, ez? Baina gobernuan zirela, zeltasun handia eta distantzia urrunera batekoa. Eta bueno, behintzat hori seinale hon bada. Nik uste dut beraiek prest, eta egiten izkion galdera guzti erantzunez, eta beraien bertxio emanez, baina... Nik uste dut bai, eta beraiek aldatu direla, haunit, gogoan dudalako duela
amaika amabi bat urte artean bekadun nintzelari. Gazte eta berde ginela. UPN-eko norbaitekin itzeiteko aukera izan nuela, txupina zabalota bertzulako edo lako zerbait. Eta galdetu zidan, hola gaztelaniaz, de donde me decías que venías? De la revista berria? Hola esan zidan. Eta, claro, oso esanguratsua da hori, etzekiten zertzen berria, ez zitzaien interesatzen ere, eta askotan, bueno, ba, baimenak ukatzen zizkiguten, haize, baina, bueno, bada, aldaketaren seinale ere, ba, orain, ezakit behartua ikusten duten euren burua erantzutera, baina behintzat, bai, aurpegi ematera. Eta esan barra dut, igual alderri sozialistaen aldetik, igual aurrez aurreko elkarrizketari beldur, bueno, ezakit beldurra edo, bueno, hasian bai prest zegoen, baina bueno, azken galdeke, esango dut, men, galdete, galdetegi bat bidali nien, baina erantzun zuten. Euskeraz eta gazteleraz. Mm-hmm. Eta hori bera induen, nio. Tira, egin dezagun aurrera. Ari horiekin guziekin, edo ahots horiekin guziekin, errelato kontakizun bat eguntzea, etzen erraza izan, baina alaxe egin duzue, olatzek nabarmendu du, irakurte erraza dela, eta puzle hori osatzea horren beste pizarekin, etzen erraza izanen, ez baita elkarrizketa sorta bat edo segida bat, da kontakizun bat eta kontakizun horretan kontrastatzen dituzte batzuen eta bestetzuen ikuspegiak, eta horrek badu bere zailtasuna. Jonek egin dituen elkarrizketa guztia, gainereak gehituta transkripzioak, ez dakizen bat horri alde dira, horri alde pila bat dira, eta hori, klar, horiek ondo irakurri, ikusi zer den garrantzitsua, nola josi dena, bai, ez da, etzen erraxa izan. Eta ni gainera elkarrizketatu behi normalean ordu terdi, bi ordu, hiru ordure baten batekin egon nintzen. Eskertu behar diet ere guztiei eskuzabaltasun hori. Eta esaten nien, bueno, hiru orduz gaude hemen edo bi orduz edo ordu terdiz jakizazue, hau espresso baten tankerakoa izango dela, gero kondensatuko du eta bai, lasai. Somatu dut, ez dut izena bizenik esanen, baina baten bi esaldi besterik ez da ageri liburuan. Pertsona jakin bat dut gogoan, ze gaina, fijatu nintzen, ez gero esaldi gehiago etorriko dira, amaitu da liburuat, ez dago esaldi gehiago horik. Ez, baina, bueno, liburua egiteko helburuetako bat hori zen, ez? Divulgatiboa izan bartzuela, irakurterria za, eta ezin zuela doktoretza tesi baten antza eduki, ez? Orduan, guk genuen espazio mugatu bat, gauzak kontatzeko modu bat, eta dena ezin sartu. Batzutan aukeratu egin behar genuen, hainbat pertsonak gai beraren inguruan hitz egiten zuten, orduan koinzidentzia asko zeuden, eta bueno, hor hautaketa bat egin behar izan. Bai, esan duzu ez duela, doktoretza tesi baten antzik, bueno, lau eskutara idatzita dago, baina uste dut pasarte hau jonena dela, edo irudipen hori daukat, pasarte bat irakurriko dut, pixkat ulertzeko zer nolako tonua erabili duten, zenbaitetan literarioa ere bada eta, edo, zai, literatur beltzikutuak ere badira. Luis Amairugarrenaren estiloko besaulkian eseritzen UPN-eko buruzagi zaharra, kafe katilua eskuan. Barka elkarrezketak emateko ohitura galdu dut, hainbeste denboraren ostean, esan zuen Irribarre Zabal batekin, Javier Gomarak. Bueno, horrelako, ariketa estilistiko batzuk ikusi ditu, eta horretan ere lan hartu duzu, eta neke hartu duzu, batez ere, iruditu zait, kapituloen hasieretan, astapenetan, bai, batez ere hasieran, ez? Bai, azkenean kazeta horiok beti dakigu irakurleari amu bat jarri bertzaiola, erakarri, ez? Liburuaren hasiera hola da ere, ikustut ia tal gehienetan bilatu dugula hori, asmatu do ez, baina bai, saiatu gara zerbait erakargarria egiten, ez? Bai, batzutan bueno, behar da, ez? Beste plus hori, ze azken finean ez zara erreportaje edo elkarrizketa sorta utzu bat egiten ari, eta bueno, bestelako ariketa batzuk ere egiteko aukera ematen du liburuaren formatuak, eta iruditzen zitzaigun erakargarriago egiten duela liburua bera, eta bueno, ze, Nafarroako azken urtetako errealitateak ere ematen du pixkate novela beltzaren esparruan murgiltzeko eta alako keinuak egiteko ere. Gero, aipuak ere badatoz kapituluen hasieretan, eta aipu batzu, espero ditzakegunak dira,
politika edo gazetaritza liburu batean Chomsky edo Churchill, baina gero badaude beste batzuk, nola esan, heterogeneoagoak, eklektikoagoak, frikiagoak, akaso? Bai, esan dezaketu. Game of Thrones edo House of Cards bezalako telesailetatik ateratakoak. Ez que, bueno, ez dakit, puntu honetara iritsitan ikuste ez dugula inoren gainatu, bakoitzak idazte du, pues, gustatzen zaionaren inguruan, eta bakoitzak dauzka bere eraginak, eta bere idazteko manera, ez? Batzuei igual gaizki irutuko zaitu, baina nik uste dut gaur egungo, ez dakit, herri kultur, o pop kultur, o referentzia, ez dakit, igual horiek serietakoak, eta hori, bueno, pixkat, ala ere bilatu ditugu eta beti dute esan nahi bat, ez? Eta atalari lotutako esan nahi bereziren bat, eta nik uste dut, bueno, holako gauzeak ere ematen dutela harin puntu bat, baina beti ere gauza zerbait esan bai, dut. Baina gero, kontrastean esan dezagun, alaber liburuan badagoela ariketa intelektual eta kazetaritza ariketa bat oso potentea, konparaziora lehendabiziko kapituloan hor aztertzen duzuen nola iritsi ginen maiatzaren 24 horretara, kapitularen izenburua da karambola magikoa, baina Javier Respartza ekaitz perfektuaz ere mintzo da, eta nondik begiratzen zaion, ez da UPNren ikuspegitik ekaitz perfektua izan zen, eta ekaitz perfektu horretan osagai garrantzitsuetako bat izan zen regionalismoaren edo erregimen regionalistaren kudeak eta moldearen krisia, ez da? Gauzasko esan dituzu. Ba, gero gauza gehiago esan dituzkizue, baina pixkanaka aletuz, lehen aleka, ez da, ba, aletuz pixka bat zergaitik. Dut, bai, zerrati ugari daudela, ez? Eta karambola hori ere egontzela jakina. Ba ez dugulako ahaztu behar, ba gehiengoa oso gutxigatik izan zela. Baina gehiengo hori gogoan badugu 2011an 2012an oso urrun zegoen oraindik ere. Orduan horrek esan nahi du hiru urtetan gauza asko aldatu zirela edo bueno, aurretik ere bazeto zen aldaketak, ez? Eta aldaketa horien artean arlo ekonomikoan zalantzarik gabe gestio onaren beti mito hori, ez? Eta hor bai, haude hau batzuk, eta hori oso ondo azaldu zidan Santiago Zerberak, ez? Eta horren dingi seiatu naiz ekonomiai lotutako atal batean, azaltzen, eskia zertan erratu zen UPN, ez? Bitan labur bilduko nuke, krisiaren hasieran inbertsio publikoa erruz egin zuten erregimena are gehiago sarituz, zentzugabeko azpiegiturak eginez, eta gero hori bukatu zenen eta murrizketak etorri zenen eta hori guztia Barzinak ez zuen erantzunik. Gelditu zen ez zuela erantzunik planifikaziorik ekonomiari behira, eta orduan Zerberak dio, ez? Osea, eraikin guzti hori bera bota zitzaien, eraikin guzti hori, eta hala da. Zeren horri lotuta gainera, eta liburuan lantzen dugu, ez? Nafarroa urena zen. Nafarroa eurena balitz bezala jokatzen zuten, eta beste jetzegokien Nafarroan erabakiak hartzea, Nafarroa kudeatzea. Eta hain dator, bigarren buelta hori, ez? Nafarroa beste batzuk kudeatzen, gobernatzen nahi dira, eta kontuz, hobeto indezakete. Gero iritsiko gara horretara. Beste zergati bat edo faktore bat, murrizketak, horiek kalean eragin zuten pultxo soziala, edo protestak edo gehiengo berriak sortzea, ezta? Horre esaten duzue kaleko sua aldaketaren itsasgarri izan zela. Berez aldaketaren beraren kontzeptuarekin ere ikuste jokatzen dugula hor, ez? Askotan redukzionismo batean sartzen gara, aldaketa bakarrik esparru politikora edo instituzionalera mugatuta, baina aldaketa berez aurretik ere emana zen soziologikoki, kalean nabaritzen zen, kalean sutan zegoen Barzinaren garaian, eta horregatik liburuan egin nahi izan dugu testu inguru hori emateko ariketa txiki bat, ez? Hainbat faktore izan ziren, Txantreako kaldereteak adibide paradigmatiko jartzen duzu eta osongi dago. Aipatzen dugu atalaren hasieran detaile ez deus bat ematen duelako, baina oso esanguratsua dela eta argi erakusten duela zer nolako harremana zen. Kontatu zer gertatu zen, Txantreako kaldereteekin. Hemen dauden guztiek edo gehienek gogoratuko dutela zer gertatu zen urte hartan Txantreako festetan, eta kaldereteak debekatu ez, baina ohiko tokian egitea debekatu egin zuten, baina Txantreakrik eta gaina hemen ikuste dut baten bat badagola
esan zuten, bueno, ez gara joango Bartzinak dioen tokira eta betiko tokian eginen ditugu eta egin zituzten, ez? Eta holako pulso bat egon zen, ez? Norgehiagoka bat herritarren bizilagunen, Txantreako bizilagunen eta Iruñeko garai hartako Iruñeko udalaren artean baliabide guztiak jarri zituen Bartzinak, ez? Udaltzainak, isunak, haragia zeramaten furgonetak gelditu eta dekomisatu, hori, haragia eta kaldereteak egiteko materiala, eta gero, zonaldea urez bete zuen, eta bueno, da, kontatzen dugu nola erantzun zion horri jendeak, ez? Irudimenarekin eta festa gogoekin ere, ez? Guztiok gogoan izanen duzue, Barzina nos molatu piztina pankarta hura, ez? Nola gertu zen jendea? Oio mitikoa edo, lelo mitikoa. Nola gertu zen jendea, baino jantziekin eta zea, piztinako txanoekin eta nola egiten zituzten hor lokatzetan norgeiagokak eta lasterketak eta hori, bueno, pues oso esanguratsua da hori ere, ez? Detaile txiki bat da, baina garai hartan ez zen hori bakarrik izan, olentzeroak ere bazire. Norlako adibide pilo bat dago hori izan daiteke, bai, pixkate bilatuz gero, ba, amai gabe izan litzateke zerrenda. Orduan, horrek guztiak kalean piztutako su horrek ere, eta, bueno, ba, hau tokiko detaile bat besterik ez da, baina zer gertatu zen hezkuntzan, osasungintzan, euskalgintzakin eta bueno, manifestazioak genituen astero, ez? Eta Nafarroko kutxa ere, bueno, ez dugu sakonduko gaur horretan, baina beste faktore bat izan zen eta horrek ere eta horietzen heldu instituzioen aldetik, baizik eta hori azaleratu zuena, bueno, kontu zelkarte izan zen, gero Josegen liburuarekin ere. Horrelako gehiengo berrien eraketan lagundu zuen etaren amaiera, legez kanporatzen amaiera, Joserra, amaierak. Bai, gustu dut beste faktore erabakigarri bat izan zela, zanantzari gabe. Ikusi besterik ez daukagu iragan astean gertatu zenak, ez? Hori etarekin ez zen posible izango edo zer nolako ezinezkoa zen akordio programatikoa segurazki iristea, ez? Eta era berean Ezkerra Abertzalea nire ustez legalizazio gainditzea eta Ezkerra Abertzaleak politika inalizatea erakundeetan ere ba garrantzitsua izan da, ez? Eta pixkat bai kontatzen dut besteak beste bildu nola ozta goratu behar dugulako hori ere, ez nola izan zen 2000-ko hauteskundeetan ozta lehenik gorena eta gero konstituzena da, baina izan goratzen epaien erakia baina boto bategatik izan zen, eta horrek asko baldintzatu zuen, ze urrengo legealdia, hau da, Bartzinaren legealdian ba, faktore asko daude, baina faktore erabakigarri horien artean dago Nafarroa Bairen austuraren ondorioek abertzaletasunean utzi zuten zauri guzti horiek berbideratzeko gai izan zirela. Bai, urrengo galdera hori zen, seguru asko lagundu zuela elkarlanean, auzolanean aritzeko tenorean, Jon, Nafarroa Bairekin eduki zen esperientzia hark. Bai, nik uste baietz bideratu zelako, boto hori etzelako galdu, ez? Indar hori bideratzea lortu zelako, orduan azkenean hori izan zen puzlearen beste piezaetako bat, ez? Ongi bakoitza bere tokian eta bere esparruan, baina lortu zela hor mantentzea indar hori, ez? Eta bai Geroa Bairen aldetik kanalizatuta Nafarroa Bairen garaietatik zetorrena, gero EH Bilduren aldetik ere nola horiek bat egiten du hasieran karambola perfektua eta aipatzen genuenean, pues horiek ere badu karambola perfektutik asko ere, ez? Nolabait zutik erori zirela eragile guztiak eta lortu zutela
bueno, ba, ezinezkoa zirudien, akordio, ba? Barka, baina ez du dezente entzuten ari nintzen, ez da seinale ona, beraz, bota ezagun gatz eta piper pixka bat. Pasa zen, maiatzaren 24a, eta hasi ziren akordio programatikoa lotzeko negoziazioak. Orduan, uste, Adolfo Araiz ikusi duela hemen nonbait lehen, Adolfo Araizek batzuek Nafarroako jauregiaren frontispizioan lehen ere inotz korodun armarria zegoen lekuan zizelkatu nahi zuten esaldia. Akordiorik lotzen ez badugu txapel kolpez botako gaituzten mendi gure boto emaileek. Bueno, hor bazegoen hori negoziazioetan ari zirenen gainean, bazirudien hori dela kausa, akaso erraza izan zitekeela negoziazioa, baina liburuan ikusten da, inundik inora etzela erraza izan, eta esanen nuke, bueno, elkarrizketatu dituzuen zenbaitzuk, aho bilori gabe mintzatu direla. Eta bueno, irakurgarria da, pasarte hori. Nik horrela esanen duzuek zerbait spoileren bat egin nahi baduzu, zerbait aurreratu nahi baduzu, bota. Eta orain joango dira, hemen daudelako euretako batzuk esan ez. Bai, hauek zer demontre idatzi dute. bueno, ez dakite, spoiler, ni bai, bueno, banekien zeltasun batzuk egon zirela, baina urekin izketan... Hori denok genekien, baina horren beste boiuak eta, zan? Eta, baina, bueno, ba... bai, gauzatzu kontatu dituzte eta liburuan aipatzen ditugu eta nik uste dut, bueno, ez dakit, ez dut uste beste munduko ezer danik. Azkenean bai irakusten duelako benetan zaila izan zela eta nik esan izan dut akordio hau Euskal Herrian ez da inoiz eman, lau alderdi ezberdin dira, sekulako zailtasuna zuen, zuk esaten duzun hori frontispizioarena araiz ez gain uxo barko sekai aipatu izan du beste darrikatuko gintuztela edo hor da, hortik da bilen ere Eduardo Santosi erentzun nion bertigo hori nabari zutela argita garbi, denek uste dut bazekitela, ezin zutela utxe egin, eta zailtasunak zailtasun alderdi bakoitzare proiektu desberdinak izateaz gain posizio desberdinetan abiatzen zelako negoziazio horietan, ez? Eta hori ere ba kontuan eduki beharrekoa zen eta eta bueno, bai, egia da bi solaskide mota izan ditu dala, ez? Batzuk jakin aldez aurretik jakinda ba orain aurkeztera egindua zela eta beste batzuk ba igual ba errazago hitze egin dute, ez? Pentsatzen zuten ageriago utzi dute. Eta hori kazetari batentzat beti da eskergarri. Hori da fenotipo hau daukaten kazetarien arriskua, ikusten dituzu on puska emate dute, gehiegi hitze egiten duzu eta gero akaso damuak etorriko dira liburua irakurrita. Bakizu zen entzun dio noen da gutxi el paisek eta du bake prozesuari buruz eta izpoileak esaten zuen askorekin egon direla ba, orduak eta orduak, ez? Eta orduak eta orduak egonez batzuk desarmatu egiten direla. Gu egon gara, baina ez hainbeste, baina haidez, Jose Miguel Nuin bat, ezakit, agian 48 ordu zego martzara beraekin, zerbait ateratzeko. Bai, batzuk oso ongi zekiten, eta... Eta aldiz, ba, bueno, beste batzurekin ez, baina hori, nik uste dut denei eskertu hartzaiela, ba, hori, ba, maizu, ba, eta esaten dut, nik uste dut negoziazioen atala, hori, ikusten islatzen duela zailtasun hori, eta akordioaren garrantzia baita. Eta meritua, ez da? Batutan aztu egiten baitzegu. Bai, nik uste dut, oda, ba, akordio programatikoa, da, baina da, bat leherdi ezberdin dira, eta oso denbora gutxen imartuten, bertigo horrekin, eta, bueno, etzen erresa. Ikusten lorpen handia dela, eta ez dugula oraindik behar bezala baloratu, ez? Eta gainera, jendeak dio denean nine bere barruan sartzen naiz aldez aurretik pentsatzen nulako, bueno, behin hauteskundeak pasata eta aritmetikak ematen zula ikusita uste askok egintzat jotzen genuela, ez da? Bueno, pues jazta, eginen dute akordio eta baina orain eta liburua idazterako tenorean deskubritu dugune izan da, bueno, ba, ez, zailtasun izugarriak izan zirela eta batzutan tensio une handiak, bueno, ez dut ezer deskubritzen, Markosek berak esaten zuen, batzutan oiuka bukatzen genuen, baina beste remediorik ez genuen, pues, urrengo egunean, ba, saiatzen ginen konpontzen, eta aurrera, ez, eta, bueno, Joseba Sironek ere kontatu zizkidan, ez, hasierako bilera horiek, ez, nola, bueno, urte bete baino gehiago pasada, eta ja, asko ikasi duzu ordutik, baina, agian inusiente egiak izateagatik edo, ba, bueno, ba, gauza batzuk
Bueno, espoileriak egitea egin, ez? Baina nola hasi eran, talderen batek proposatu zuen bilera guztiak grabatu egin behar zirela, ez? Eta beste batzuk, baina birahoren bat bota nahi baldin badugu momentu jakin batean, hori aireratuko da. Horretarako dago pause, edarki egiten alda. Bueno, akordio programatikoaren ondotik heldu zen erakundeetan lurrartzeko tenorea, eta hori ere antzi egiten zaigu batzuetan erakundeak 30 urtez edo bueno, gehiago non jartzen duzun muga, ezta? Baina zizelkatu dituzte hor boterean egon direnek, eta Usue Barkosek oso lehendakariak oso adibide grafikoa jartzen du liburuan, aipatzen du lehendabiziko egunetan presidentetzan etzekitela nola hartu telefonoa, guzioi gertatu zaigu, ez? Lantokian aldatu zentralita eta ez diakin nola demontre den. Horra heldu ziren, joan da ziren guziak, telefonoak jo, eta bai, zer? Egun batzutan ezin zuten telefonoa ere hartu. Hortik atera kontuak, ni... Bueno, ez egun, izan zen momentuan bertan, baina iritsi omen ziren, eta ez omen da telefono normal bat, ezak izte... Zentralita bat, botoi pila batekin, eta bat... Erratian, eta... bada oraindik ez dakiena telefono hartzen. Ez nuen gaineratu, baina, bueno, nik uste hori zedako garrantzitsua, baina bai esan zian, bera da etorri zitzaizkoa laguntzera, eta bar, baina bai, oza, esan guratxua iritsi, eta... Baina hor, bada aintzat hartzeko moduko faktorea, zan egot, anekdotatik ari gara, baina kategoria da nola aitezateko, hor bada mekanismo pilo bat, pertsona pilo bat, karguertain pilo bat, urteak eta urteak dara matzatenak hor, eta ez daudela prezeski aldaketaren alde. Eta hori, arazo izugarria eta erronka handia datozen urteetarako ere, zer egiten duzun, bueno, aldaketarekin ados egonez, baina, bueno, hor daukazun talde horrekin, ez? Ze azkenean, askotan ahaztu egiten zaigu hau ere, baina orain sartu diren agintari berriek daukatenarekin lan egin behar dute, ez? Eta, bueno, ikusten ari gara, ez? Udaltzainen kasuan adibidez. Edo, bueno, beste profesional batzuen... Forozengoan. Eta, orduan, oso zaila da, benetako aldaketa bat bultzatzea, bueno, alde barrutik tiraka, atzeraka tiraka baldin badaude, ez? Orduan, hori ere kontuan hartzeko faktore bat da, eta hori askok nabarmendu digute, ez? Oso zaila dela, ze gauza bat da, zer nahi duzun, ze aldaketa egin nahi duzun, zer helburu dauzkazun, eta gero oso diferente bat, ze gaitasun daukazun, ze baliabide dituzun, eta noraino iristeko gaizaren. Bueno, kritikak izan dira, hor mantendu direlako zenbat kargu ertain, eztabaida ere izan da, gobernu motaren kontura, baina denboraldetik ezkabiltza oso ongi, eta hain zuzen ere, erlojua aipatu nahi nuen, analogiak asmatzeko makina den Iban Jimenezek sorturiko bat aipatzeko. Iban Jimenezek, bueno, itzaldiren batean uste dut botazuela ez eski libururako, neurtzeko edo aztertzeko, epaitzeko erakundeak egiten ari diren lana, bi tresna behar direla, bat erlojua eta bestea iparorratza. Erlojuarekin epaitzen duzu edo aztertzen duzu erritmoa zein izaten ari den, eta mantsoa izatea lehendabiziko urtean akaso ez da larria izanen, baina iparorratzarekin norabidea neurtzen duzu, eta norabidea okerra bada hori arazoak handiagoak dira. Bai. Erritmoa lan norabidea, ez? Hor dago dialektika bat, nik uste dut aldaketaren aldeko indarrak konsiente direla horretaz, eta pixkat liburuan ere jarduten dugu, ez? Nik uste dut hitz egiten edez Usue Barkosekin, erritmoari garrantzi handia ematen zion, erritmoa oso konsiente zen, ba, ez apokalipsiaren mezu horrek epe muga bat duela, gizarte bati konbentzierazi behar dela, baina pixkanaka, olako mezu bat badauka, eta gero bago, eta nik uste dut beraren norabidearen kontu hori ere argi duela, baina araizek esan zidan baitaren norabidearena, ez? Norabidea dela azkenean garrantzitsua, norantzitsua zen, eta urratsak izan daitezkela pixkanakakoak, baina izan behar diela geldiezinak edo atzerantz ez egitekoak, eta norabidea argi eduki, ez? Norabidea dela azkenean garrantzitsua, eta bueno, hor dago, bai.
Azkenean, mantxo joatearena ulertzeko modukoa da, jakin baitakigu erregimen bat ez dela iraitsiko ez urte batean, ez bitan, ez legealdi batean, seguraski bi legealdi ere motz gelituko lirateke horretarako, baina norabidea ongi finkatuta baldin badago. Horrek ez luke zertan arazo bat izan, ez? No, bueno, arazoa da, baina bueno, arazo erlatibo bat baldin eta ongi baldin badagoaz. Hor, analogiak eta irudiak eta sortzen trebea den beste pertsona bat, elkarrizetatu duzuena, Ricardo Feliu, soziologoa, eta bera, iraultzailearen desengainuaz mintzo da atal honetan. Azken aldian askotan ikusi dugun fenomeno bat da, ez? Berak esaten zuen, oso ituak gaudela kontrako diskursoak eraikitzen, ez? Bizitza osoa daramagu erregimen beraren edo antzeko baten kontra eta bilezia handia daukagula kontrako diskurso horiek egiten eta bapatean paradigma aldatzen denean eta beharrezkoa denean testu inguru propositibo batera pasatzea, asko deskolokatuta gelditzen direla, ez? Ez dakitela osongi nola jo eta nola eraiki diskurso berri hori, ez? Eta hori ere garrantzitsua iruditzen zait, askotan segitzen dugulako txip berberarekin eta ikuspegi berarekin eta irudipena dut neurtu beharko genukela eta perspektiba pur bat gehiago euki, ez? Hor, okerrezpan ez, nire afilatek arantzadikoak edo gizarte ekintzailea moduan uste dute aurkezten duzuela aipatzen zuen azkenean erakundeak makina batzuk direla baloreak eta diskurtsoak eta horrelako guztiak txikitu egiten dituztenak, ez? Hor barruan sartuta, kanpaia horretan sartuta isolatzen zara. Bai, egia da administrazioak bere dinamika propioa duela, bere logika propioa duela, baina gero horri lotuta ere kontuan eki behar du gobernu, nola egituratu den gobernua, ez? Eta lau alderdi kanpotik sostengatzen dutela, baina era berean kritika hori zeindu behar dutela eta ez hortik ere dago Floena hoiz eta oso berak azaldu zian oso ondo, ez? Eta gero igual berak itzingo du, baina ongi etorri 21. mendera, ez? Aurkako oinarritu garelako asko Martzinen aurka oso ondo bizi ginen, baina orain bai zaindu behar dela jarrera kritikoa eta alde egotea, ez? Eta horrek bai eragin ditu haidez atxeildun edo aldugun tentsio batzuk, baina oita ber mende honek edo aldaketa honek bai eskatzen du hori, ez? Horeka hori kritika, baina era berean sostengatu, hor pixkate horeka joko hori, ez? Hori esan da, askok eta baita administrazio barruan daudenak eta egungo agintari berriek ere onartzen dute kritika ezinbestekoa dela, ez da bakarrik beharrezkoa, ezinbestekoa da instituzio berriek ere aurrera egiteko, ez? Behar da kritika hori, behar da kalean egon eta aldarrikatu, hori ez du uste dut elkarrizketatu ditugunen artean, ez duela inork zaharitzen jartzen, ez? Orduan, horrekaren jokoa aipatzen dugu, horrekaren irudia emate dugu, ez? Liburuan, azalean bertan, azalean ere bai, horregatik, ez, horeka baita indar politikoen artean, baina baita gizartearen eta instituzioen artean, kritikaren eta jarrera ere ikitzailean artean oso zaila da, ez, mantentzea. Eta bertigo horrekin, porrot egiteko bertigoarekin, herritarren aurrean kale egiteko bertigo horrekin, baina bertigo hori tentsio hori uste dut ona dela era berean, ez, orduan horrekariak horregin behar du, ez? Ez erortzeko zen. Nik uste dut, 1985 gertatu zenak mina handia egin zuela. 1985 zer gertatu zen hiruko bat zegoen, eta hiruko horrek, Otanoren ustelkeria kasuagatik, Diario Navarrak kaleratu zuen. Ematen zuen gaina Diario Navarrak beti atera dezakela zerbait eta baldintzatu, ez? Nik uste dut, 1985 gertatu zenak, kontzientzia kolektiboan egin duela min. Eta dagoela gaur egun ere
kontuz ba erregimenak nola baldintzatu dezaken edo berriro etortzen badia utzi egiten badugu beste 20 urterako hori badago nola egiteko mehatxua da, mamua da, ez? Barkatu baina berriro eztulak entzun ditut biztan denez. Beraz, berriro gatz eta piperra. Euskararen gaia ere hor dago, orekaz mintzo zinen, edo mintzo zara, edo mintzo zarete. Euskararen inguruan oreka lortuko aldute, aurkituko aldute erakunde berriek, edo aldaketaren erakundeek. Nik uste... Kapitulo oso bat, edo, bueno, liburuaren zati handixamar bat eskaini diozue gai honi. Bai, nik uste kasu honetan duela zenbait hilabete galdetu izan bazenu, ba, egual zalantzak izan dituzke. Nik uste, orain, urratxu batzuk eman dituztela. Eta urratxak norabide honean doaztela. Lortuko duten oreka, euskalo, zainkitez bai, gara igarleak eta... Bueno, baina urratxu batzuk egin direla... Ni konparazioa gogoan dut, Sagrario Aleman ikusi dut hor atzean eta liburuan dio buruz ari naiz, baina esaten du haserre dagoela gobernuarekin erritmo mantxoagatik, ausardiarik ezagatik eta batez ere aurrekontuengatik edo diru laguntzengatik eta hor bueno, aurrekontuen aurreproiektua ezagutu dugu eta ikusi dugu hor erabaki politiko batzuk hartu dituela lauko talde horrek eta apustu handiagoa egin dela, ezta? Diru laguntzei dagokienez behinik behin. Bai, kontua beste gauza askorekin gertatu zaigun bezala, hori heldu dela liburua. Bai. liburua da eta dagoen arrisku puntu bat eta kontziente izan gara gu geu egitean ekarrizketatu ditugunak, ba otsaila martxoan apirilean ekarrizketatu genituela eta claro, ezin genuela ere hor da oreka hori, ez? Liburua orainari buruz da, iragana presente dago, baina orainari buruz ari gara eta oraina oso aldakorra da, ez? Eta euskararen gailean claro, ba orain aldaketa batzuk sakonago ematen ari dira, baina euskararen gaia aukeratu dugu beste guretzat garrantzitsuelako eta baita ere ikusten delako aurreko legealdian Gipuzkoan zaborrarekin edo gertatu zen ura euskararekin erabil dezakela eskuinak, ez? Mm-hmm. Eta horregatik atera genuen ere eta orduan euskalgintzatik badago ba hori ba jarrera lehen esan dugun hori, ez? Jarrera kritiko hori, baina era berean ikusten dut hor horrek bai dela exigitu, presio egin, ikusten dut oso adibide ona izan zela idez ekaineko mobilizazio gura, ez? Kalean hor presente, baina respetuz eta presio eginez. Mm-hmm. Hor eskuin politikoa aipatzen ari zara, eskuin mediatikoa ere erabakigarria izaten ari da, euskararen erabilpen instrumental horretan, bueno, izen abizenekin aipatuko dugu, Diario Navarra, Zer de Montre, hor aldaketaren aurretik nik uste du gertakari historiko bat ikusi genuela, hor aipatzen duzu ere liburuan, 80 urtean lehendabizikoz, Diario Navarrak, batez ere, bueno, hor mugarria izan zen, Nafarroako kutxako dietaen auzia, hor utzi zion agenda markatzeari. Diario Noticias, beste hainbat komunikabidek lortu zuten hori, orain zertan gara, esan dut hori gertatu zen aldaketaren aurretik, orain kontrara doazenak eta oposiziotik doazenak Diario Navarrakoak dira, nor markatzen du agenda, leia batean gaude hori markatzeko, nola dakusazue komunikazioaren afera. Bai. Nik uste hor ere, hainbat faktore ezberdin dira, alde batetik, Diario de Navarra gainberan dela, ez da misterio bat, beste Davide asko gainbera doazen bezala, ez? Baina, demografia edo biologia, ez da? Hoi da, azkenean, papelezko prensari lotua da joen zerbait da, baina aldi berean, Diario de Navarrari UPN-eren azken garaian egokitu zitzaion oso paper zaila, bai, defendatzea, ba, defenda ezina zirudiena. Orain asko zerrezago dauka erasora jotzea, eta beti asko zerrezagoa delako zerbait kritikatzea, zerbait defendatzea baino. Orduan, alde horretatik papera errezago du. Eta gero beste alde batetik, iruditzen zait, daukana baino garrantzia handiagoa ematen diogula guk geuk Diario de Navarrak daukan botereari, ez? Egia da, badela
erregimenaren hanka nagusienetako bat, ze erregimena bera da, ez? Erregimeneko familiek sortutako edabide bat, baina bueno, gaur egun egunkari bat da eta eraginari dagokionez, influentziari dagokionez, nik uste askotan instituzioak, aldaketaren instituzioak oso katigatuta egon direla, ez? Beldurrez, urrengo egunean, zer esanen zuen, ez, Diario Navarra? Nik uste dut, liburuaren ekarpenetakoa da, hobi horik gabe izaten dugula Diario Navarra, ez? Diario Navarra, simbiosi polita delako, ez? UPN, Diario Navarra, zer da lehenago, ez? Norka gintzen du. Miguel Izu koso adibide hona ematen du, eta esaten du, 19. mendean, Prusia omen zela armada zuen estatu bat, ez, estatua zuen armada barkatu eta kasu berean Diario Navarra da alderdi bat duen egunkaria, ez? Orduan baita ere liburuan aipatzen dugu hau berez trantsiziozko legealdi badela eta dagoela etorkizuneko jokamoldea diseinatzen nahi da eta dago borroka bat, ez, erregimenaren eta aldaketaren aldeko indarren artean eta hor diskursoan ere hori eraikitzen ari da, ez? Eta diskurso hori eraikitzerakoan Diario Navarra erabaki garria da, ez? Eta beti zantza gehatzen zaigu, noraino iristen da jendearen kontzientzeraino hori guk geuk ezakigu. Baina nago UPN agian Diario Navarra gehiagire baldintzatzen duela. Eta UPN-en kontziente dira batzuk ze arazo politiko dituzten lehenengo alderdia dira, baina aliantzak behar dituzte, aliantza norekin eta gero moderazio bat azkenean gobernu alderdi bat izan dira eta moderazioa baina, behar dute baina, eta zer geratzen abizenik aipatuko, baina off the record askok esaten dizute bai. Birpentsatzeko eta gozak ezberdin egiteko beharra behar dutela baina gero jartzen dizu mikrofonoa eta betiko edo Diario Navarra markatzen dien hildoa esaitzen diote eta jotzen diete eta bere ala jotzen dira denak bai hori egin da eta esaten, bueno, labur esan moduan da entzuten duzu UPN eta gaur egun oraindik zer da, suartasuna ez du moderazioaren ez du asko behiratu diago nago ere, asko behiratu diogula edo behiratu zaio aldaketak egin dituen akatsei, baina nago behar bada diogula behar beste behiratu UPNek eta eskuinak agian akatsak egiten ari dira baita ere eta ez dira zaintzen ari ba, liburuan ez dut esaten metafora, baina egun hauetan pixkat pentsatuz pianoaren metafora, ez? Pianoa jo behar duzu suarra izan bartzara, baina eraberean agian moderazioa zainduz eta azkenean eurekari dira etengabe suartasuna, apokalipsia, dena gaizki, baina zuek dena gaizki zegoela zenioten zuek, duela ez gutxira arte, txalotzen ari zineten, orduan bai gauza gaizki ari zirenean, ez? Orduan... Egurra manon tropo, egur pixka baina pasagabe. San diguzu, nola ikuste duzu UPN, trantsizio, bueno, nahiko baikorra iruditzen zait, trantsizio zerarena, ea, ala den. Bai, behar bada. Bueno, nola ikuste duzu ez da, UPN, nola behiratzen zaio. Liburuaren azken kapituloan, eta ja, amaitzen ari gara, izan ere denbora utzi nahiko genuke, jendeak hitz hartzeko, hemen zaudetenok hitz hartzeko, beraz, liburuaren azken kapituloaren izenburua arik eta espekulatibo bat da, oker ez banaiz, eta hartan pixat analizatzen duzu, ez da? Aldaketaren aldeko indar bakoitza non dagoen, orantzioan nahi duen, bueno, zinenean duen argi, gehiago ez, edo gehiegi ez luzatzea aldera titular batzuk eskatuko dizkizuet, geroa bai. Bueno, egin nuen, hor nire burua autoplagiatu nuen, eta geroa bai da, oso adibide hona eman zian Aingeru Epaltzak behin eta Alegro manon tropo. Moderazio hori bilatzen du, oso kontziente dira horretaz, eta nik uste dut hor bagoela kontraesan bat aldaketan, ez? Komeni dela eta askotan aipatu da aldaketari, ez aldaketari, edo bueno, aldaketakaren esparruari komeni zaiola UPN-eri bere esparruan lehia ingo dion indar bat, eta hori bilatzen du neurri batean geroa baik, baina, klaro, gero aldaketa ezker kutsukoa da, ez? Eta orduan,
kontraesan hori badu aldaketak bere baitan, ez? Gero bai dela alderdi bat moderatua, eta alboan ditu hiru ezkerreko hiru alderdi, ez? Orduan bai komenia gero bai bat horregotea Nafarroako politikan, baina era berean titularra esan dute. Dio, lau ditugu, bagar batekin horren beste luzatzen bagara, EH Bildu, zer diozu EH Bilduz? EH Bildu, agian, zakit, orain arte nik uste bide horri oso markatu da zeukala, ez? Eta daukala oraindik eta nik uste denek, baita EH Bildukoak ez direnak ere, lauko gobernuaren barruan txalotu egin dutela, txalotu edo behintzat, batzuen dako harri-garri izan da, beste batzuen dako ez, hori, orain arte horbertu duen aldaketarekiko kompromisoa horrek, bueno, beste gauza batzuetan, hainbat apo irenestera behartu ditu nahirien, ez, orduan, bueno, suposatzen dut hori indar guztiek egin entzutela, baina EH Bilduren kasuan nik uste... Galdera izan daiteke zein helbururekin, ez, zerratik. Nik uste dut, dala, berez, barnetx tentsio agian gehien eukidutuen alderdia, baina era berean agian leialena izan zaiona gobernuari, bueno, gero baiken duta, klaro. Baina hori, ez, eta nik uste dut ideiak behar bada argien dituen alderdia dela, edo norantz joan nahi duen kontua da, bueno, abu matizagarria da, eta agian ez da detea doze, baina baina bai dituela helburuak edo norantz joan nahi duen nahiko argi duela. Aldugu? Aldugu, ba... Eduardo Santos mugitu da pixat aurrera, jarrera proaktibo hartu du. Erabaki garriak izan dira, ez dugaztu behar ba, PSN-erekin zegertatu den, eta hor mapa politikoa, azkenean aldugu izan da, mapa politikoa irauli duen faktore bat, ez? Eta era berean, baita ere, inkognitaz betetako... Ba, pixkategi orain ikusi behar darako etorkizunean, bai Podemosek, eta bai Nafarroko aldugok, ba, zer... Gailen, galderen artean neukan, eta nire akatsa izan da, ez du aipatu Zisne Beltza, baina faktore hoien aldaketa erabiltzen zuten faktoren artean, zalantza izpire gabe, erabakigarria izan zen Podemosen sorrera, ez da. Berriz dio, nire akatsa izan da, galdetegian bazegoen, baina liatu nauzu ez zuen erantzun luze egin, eta ez da modurik izan. Liburuan islatzen dugu horietan ikustuduneko, eta interesgarria dela ere, aldugun nola eraiki zuen bere proiektua oso denbora gutxien, eta nora iritsi ziren maiatzen 24 hartara. Hori izan zen, agian, alde positibo eta indartxu bat, baina haulezia ere bai, ez, batzutan. Oso azkar montatu zuten, eta bueno, horrek batzutan, eta... Lehen esan dut, frikzio puntuak ere egon dira, ez? Negoziazioetan alderdi bakoitza posizio esberdinetan ekin zio negoziazioi, eta aldugu sortu berria zen. Izquierda, ezkerra? Ezkerra, ba... Ez du gehiagorik beha. Ez, denak izan dira erabakigarriak, baina nik uste dut ezkerrak ondo jakin duela bere gutxingoa baliatzen, eta batzuetan gehiagi. Bai, baina, bueno, ezkerraren historian... Joko honetan hobekin asmatu dira, oso ongi jokatu dituzte euren... Eta argi dago zeintzu diren joko arauak, esan edo, bai Nafarroko gobernuan, Nafarroko parlamentuan, Iruñeko udalean, gainontzeko udaletan, argi daukate zein den jolasa, esan edo, alderdien berezko joera da, ziena, ene uste makalean, etekin alderdiko jateratzea. Hemen lauek irabazten ez badute, solitekena da, hiru urte barru, aldaketak porrot egitea. Hori argi dute, esan edo, argi dago... Nik uste, zutela hain argi, eta hasiak direla konturatzen, edo behintzat... Hori, eurek esan barko dute, baina nik batzutan behin sensazioa ematen zidan eurekin egonda, oso gunerokoak harrapatuta zedela, eta bueno, klaro, lehenengo urtean harrapatu genituen, eta beraiek ordari ziren ajusteak egiten, eta nik uste dut, klaro, hemen... arrisku bat zuk diozun hori da, eta horiek normalak dira, kontua da, agian, batez ere erakunden lidergoa dutenek ere kontuan eduki behar dutela, erabaki garria da, ezin dezula alde bat bakarrik elikatu, lau aldeak elikatu behar direla, eta hori nik uste dut, teorian denek dutela argi,
puntua gauzatzerakoan, kanpotik ere erraz esaten da. Golak ez dituzula zukoak esan. Bai, hori da, bai, bai, bai. Uste dut ulertzen da. Eta gol sartuko duen, eta gero hori nola aurkezten den. Bueno, bai. Iruditzen zait interesgarria dela gaia. Kanpotik erraz esan dezakegu zerrein behar den, baina... Bai, noski, hori ere bai, hori ere bai. Dena dela, egon zaitez dela, sa, izan ere nire galderek, dagoeneko ez dute mugatuko, haien jakinduria, eragile asko dauzkago hemen, eta ne bauzue, bueno, ordubete oraintxe, olatzizketan hasi denetik, ordubeteko eginen genuela itzeman genuen, eta oraintxe ordubete. Hemendik aurrera, zuena da hitza badaukagu mikrofono bat, beraz norbaitek galdera egin nahi badu, bai, bai, bai. Ez da inora usartuko? Eta bestela, egin. Benetan? Ez ez, horatzen. Ja, horatzen. Bai, eta... Vale, jendia pixkat animatzeko. Bi galdera ditut, ez dakit, berandu... entzuten da, zantzuten. Bai, pixkat, bueno. Bai, bai, ez da mikrofonoen kontua, uste dut hemendik ez dela ongi aritzen, baina... Bale, berandu iritsi naizenez, barkatu behar bada zerbait komentatu duzue honetaz. Nik bi galdera ja jendea animatzen den. Bata, azken momentuan behintzat hitz egin duzue zerbait komunikazioaz, esan duzue partidu bat baduela egunkari batek, baina beste egunkariek eta komunikabidek orokorrean uste dut ez dutela partidurik eta partiduek ere ez dutela komunikabiderik uste dut. Orduan ez dakit alde horretatik gobernuak eta gobernua sostengatzen duten lau alderdi hoiek asmatu ote duten komunikazioan edo zer egin beharko luketen ikusten ote den. Komunikaziorako. Eta bestea da, ez dakit ontaz hitz egin duzuena da, ala ez, baina gobernuan dauden funtzionarioek edo gobernuan edo Iruñeko udalean edo berbada beste udal batzuetan, zer indar duten edo ez duten, nire ustean badute horrengatik aldetzen dut, alderdi hoiei, hau da, momentu honetan agintean dauden alderdi hoiei, informazioa ematekoan, ezkutatzerakoan, oztopoak jartzekoan, beren gauzak aurrera emateko edo bidea arrazteko momentuan. Ez dakit alde hortatik ere zerbait esaten alduzuen edo atera den zerbait. Ikusten dut, bigaiak lantzen ditugula komunikazioaren eta administrazioarena, eta azkenean da, barkatu, aldaketa bakoitzak iritzi badu, ez? Eta batzuk aldeko gogoa dira, esteak aurkakoa gogoa dira, eta liburuan bai islatu nahi izan duguna, bakoitzak iritzi duen iritzia dauka, eta, bueno, jarrai dezan, baina bai azaltzen egon diren zeltasunak, eta egon diren zeltasunen artean, nagusietako bat, eta behar bada, herritar soiak kanpotik ez duena ikusten, baina funtzionarioek bai ikusten dutena, edo tokian tokiko funtzionarioek bere tokian ikusten dutena, administrazioaren kontu hori bai da oso garrantzitsua, eta hori ezin dagoen batetik bestera aldatu, ez? Nik lehen gainera uste Eduardo Santosek eskatu dula hitza, eta berak oso adibide on bat eman zidan, eta liburuan gainera esan unau aprotxatu behar dut. Eta berak azaldu zidan, Maria Jose Momont, funtzio publikoko kontseilariak, behin bilera batera ditu omen zitula lau alderdiko heledunak, eta han omen zuden funtzio publikoko zerbitzur buru batzuk, eta berak esan zidan, nire iritziz, hau da Eduardo Santosen hitzetan, eta igual berako beto azalduko du, baina nire iritziz hau izan zen eszenatoki bat, Maria Josenek prestatu ziguna, azaltzeko ze zailtasun dauden, ez? Eta ze gurpilean nola modu sotil batean jarri alduten legearen interpretazioak egiterakoan, eta hau ezin dagin, eta klaro, horiek asko baldintzatzen dute, ez? Eta hori hor dago. Eta klaro, hori ezin duzu egun bat itibestera zidurrenik, venga, aldatu. Horrek ere gainera gizarteari begira ere transmititzen du lako, eta barko sekaidez bai esaten du, hori egin behar dugu, saiatu jende bat agian regimenekoa da, baina beste jende bat agian konbentzitu daiteke edo ohituta egonda administrazio molde batera,
eta denbora behar du. Orduan, baina baldintzatzen ari da jakina. Eta, bueno, guk islatu dugu neurri batean, eta ziurrenik errealitatearen parte bat bakarrik ikusten dugu. Eta igual handiagoa da arazoa, eta bar. Ez dut gogoan zeintzen. Eta beste da komunikazioaren kontua, markatu komunikazioaren inguruan Diario Navarra bat duela alderdi bat, aldaketaren aldeko alderdiek ez dutela horren argiki edabiderik, ea komunikazioan asmatu duen gobernuak edo laukoak edo ez duen asmatu. Bueno, komunikazioan akatsasko egon direla nik uste etzaio lain hori eskapatzen, eta gobernukideekin beraiekin hitz egin da, haiek ere horrela onartzen zuten. Horren irten bidea zea aparatuko edabide bat eukitzea oten, nik uste dut ezetz, baina uste dut hori ez dela eukiuten arazoetako bat, baizik, eta bueno, ba, askotan lorpenak ez direla ongi saldu ere, ez dira ongi aurkeztu, ez dira behar bezala publizitatu, batzutan oraindik kosta egiten zaie. Eta gian badago ere, igual joera dugu ezakik gizartean, eta nik uste du kritikotasun hori gorde behar dela, baina batzutan larregi behiratzen diogu gauza katxei edo, eta igual ematen diren urratsak ez ditugu behar bezala goraipatzen, edo goraipatzen ez baloratzen beste gabe. Eta lehen esan dudana, nik uste dut agian eta agia da komunikazioarena arazo bat izan dela, baina oso baldintzatuta gatoz lehenengo urtean gertatu den gauzekin, ez? Eta azkenean partida hau lehenengo zatira oraindik ez gara iritsi, oraindik asko dago jokatzeko, hobetzeko jakina, eta gero esango dut geure buruari edo aldaketak bere buruari gehiegi begiratu diola, baina nago ere lehen esan dudana, arerioa, bai, ari da bere lan egiten, suartasun horretan, jotasu, baina agian, baikorregia naiz, baina nago ez ari ote dien eurak ere akats batean. Bai, gogorregi eta agian... Koherent, haidez, Javier Lorentek bai ipatu zidalako... Iruzi hori etzai dago egin komenien, ez? Kazetari bai ipatu zidan, ez? Kazetari batek. Eta ez dakitek sartu dugun liburuan, baina bai komentatu zidan, bere iritziz, upenek ez duela koherentzia bat arlo komunikatiboan. Osa, denbora gero eta gehiago pasa, orduan eta gehiago jabetuko gara horretaz. Foru zaingoaren kontu guzti horrekin, orain espartzak eskua luzatu dio gobernuari, eta gobernuak esan dio, orain ari zara eskua luzatzen abenduan Sergio Sayasek parlamentuan sekulakoak eta bi esan zituenean, oso orduan, hor da dibide bat. Bueno, eta Enrique Maiak berak ere, ez? Aldaketa hauteskundeetatik denbora gutxira esan zuen, ez? Diskursoa moldatuko dugu, edo txaiatu behar dugu behintzat, pixka bat lehuntzen, eta baina lehen... Euskaltasuna inkorporatu behartzela ere esan zuen. Gero ere esan zuen, berandu iritsi gara memoria historikoaren auzira, eta autokritika egin behar dugu, bai, esate dute egin behar dutela, baina autokritika hori ez da inoiz heltzen, ez, eta urrengoan berriz ere norbaitek turuta jotzen du, eta orduan eskizofrenia hori ikusten dugu berriz, ez, alde batetik bai leunago jokatu behar dugu eta moderazio handiagoarekin, baina beste alde batetik tentaldia daukago alden guztian kontra egiteko eta batzutan euria ere erabiltzeko egungo gobernuaren kontra. Hori euriaren aipatzen dut, ez da liburuan ere aipatzen dugu, ez da oraingo asmakeria bat, Diario de Navarrak azaleko titular batera eraman zuen euria, osea, euriaren gatik ekonomia izan zen? Niri gehien, eguraldi txarrak eta aldaketa politikoak behera eraman dute Iruñeko. Dena dela niri gehiago gustatu zitzaidan Asironi eskaini zioten bat zuhaitzek etxe bizitzak mehatxatzen dituzte edo etxe bizitzei mehatxu egiten diete Pio XII etorbidea. Hori iruditu zitzaidan. Galdera gehiago,
Ba, espadago galdera gehiagorik hemen utziko du, bai, Juanja. Hemen dago, markatu titularra. Ez egon kortasun bueno, politikoak eta meteorologiak diarazi dituzte Nafar merkataritzaren salmentak. Baina gero merkatariak atera ziren eta datuak ez ziren. Bai, datuak kontrakoak ziren. Bai, eta beste bat egin dute beste gaiarekin, orain zenbait probak egitea epidermiarena bidantzea por rollo tematiko eta kolegio de médicos horren kontra gertu egin da. Bueno, ezakit, horreako asko, baina bueno, aurreko eztabaida batean, kazetarien tartean, kainan, ibin zen adi zineten, zuetako batzuk, eta godazen, nebateik, egoera noda atera den, pues handaketa da zaila den teoria, eta gero, errealitate, prinzipioa, eta gauzak ezin direla, gehiegi forzatzen, baina beste hande batetik, horretan ere badago gobernuaren ekintzetan edo badako diskursoetan izan daiteke benetako diskurso bat eta baita ere usainaren bindurra pitin bat urte honetan oso gogorra izan da bai mediatikoki eta esan dugu aurreneko urteetan herri mugimenduak protesta asko egin ditu osasungintza ospitaleko sukandeak donze mosketak eta gero kasokan. Baina azkeneko urtean izan dira eskuindarrak atera direna, eskuindarrak edo korporatibistak kadera atera dutena, eta zuek emandako bindurra hori badagoela. Handa batetikan gauzak podiki egin behar direla, beste gauza basuetan gero zenbait jendea ja desaktibatu eginda, pensatzen ja gobernuan egondako guretako batzuk edo akordio programatiko, eta nik ezakit bindurraren unzeina, ikusi dut gobernuaren zenbait erabakitan. Bueno, batea izan zen izendatze bat eta hortik ordu batzuetara berri izendatzen eta hain berriki Ansasuan gertatu denarekin bereara gobernu presidentearen hori ezen behar horren tragiko ezen. Eta, bueno, agian estrategikoki norbaitek esango du honak ira, baina, bueno, hori da, erdojoa eta iparro horra errazanik kronika baino gehiago ez peon nuen azterketa bat. Orain ara inorez. Zenbait badago bindur somatiko bat gerta ez daia orain dagoi urte gertatu zena. Gerta ez daia Gipuzkoan gertatu dena. Periodiko alderdi politiko baten kontrakampaina. Noda hemen UPNek eta medio komunikatibo batek, akatsa batzuek, gerta ez daia. Eta horregatik, orain, ala inorrez, nik uste dut gauzak neurtzen, baina ausartasun gehiago, jakinez gero dea akordio entre diferentes, baina ausardi gehiago dako berrio kare mugimendua apoiatzen, baina ausardia gehiago eskatzen, zen bestea beti egongo gara, bueno, hau egin dute, kritika hau egin dute, eta gu joaten gara, eta horren kontratarrik ikasten dugu. Eta Nafarroko soziologian zenbait titularrak guk parre egiten ditugu, baina nik tabernetako konversazioak entzuten ditut zenbait jendeari, eta koño, mina egiten dute. Bueno, horregatik, kronika egin duzue, baina nik uste dut, eta azimara politiko baso ja joan didera, baina orain, ara inorrez, zen burrengo, emendik urte batetara, ja honekin bukazen dut, emendik urte batetara, ziko dira partidoak situazen bakoizagia hauteskundetarako begira. Bueno, jazta. Osongi. Ez da gogo eta zen galdera baino gehiago, galderarik, eta nabarmenduko dut galdera, jik, batxi. Nik ez dut bukatu liburua, eren bat falta zait, iruditzen zait, ez dut esango eta konfiantza gehiegi eta jarri duzuela politikarien gan, ez? Baina, hau da kronika politiko bat, gehien bat hor politikariak agertzen dira, ez zait iruditzen nagusiki aldaketa haien eskutik etorri denik, vanguardia izan dira, noski, eta haie gabe ez dugu zer eginik, ez? Ez dakit hori da nire kezka, ez dut esaten da baztertu, ez? Baina,
gehien bat politikariak hartzen dira. Hori zen zuen asmoa hasierako lehenbiziko momentutik? Ez, eta gainera, bueno, zegit, nik uste eragile sozialekin eta halakoekin egon gara ere, beti tentaldia dago eta arriskua dago azkenean, bueno, ba, titular gehien eta pisu gehien daukatenak, ba, politikariak izateko eta bueno, gu hor ere erori izan gara, baina nik uste nabarmentzen dela ere liburuan ba, mugimendu sozialen eta gizarte eragileen garrantzia ez bakarrik osagarri moduan, baizik eta vanguardia bezala ere, izan ere, aldaketarako diskursoak, eta un ere afiliatek ere komentatzen zuen, eragile sozialen aldetik etorri da. Haiek eman dituzte elementuak, gero alderdi politikoek erabilditzaten. Adibidez, Nafarroako kutxaren aferan, lehen aipatu dugu, ez? Etzen polemika eta kaleko zurrumurruak eta istilua eta serria, etzen heldu instituzioen aldetik edo alderdi politikoen aldetik. Heldu zen elkarte bat zegoelako hori mugitu egin zuena. Eta bueno, ba, Nafarroako kutxa aipatzen dugu, baina beste auzi askotan ere mugimendu sozialek berebiziko garrantzia izan dute eta uste dut gainera garrantzi hori euki behar dutela etorkizunean ere. Horregatik komentatu dugu lehen naiz eta fase bat, berri batean egon eta nolabaiteko diskurso eraikitzaile eta propositiboak beharrezkoak diren, ezinbestekoa da ere bai kaleko mobilizazioa, kaleko kaleko zu hori ez itzaltzea, arrisku hori beti dagoelako eta ez da hemen bakarrik gertatu. Ezkerreko gobernuak edo gobernu aurrerakoiak egon diren bakoitzean nolabaiteko desmobilizazioa gertatzen da. Askok ja egintzat jotzen badietute, pues bilatzen zuten aldaketa hori eta hortik datoz askotan arazoak, ba, politikariak euren egunerokoan oso murgilduta daudelako, batzutan bueno, zailtasun asko aurkitzen dituztelako, oso eroso egoteko arriskua daukatelako hor euren botere egune txikian, horregatik beharrezkoa da zu hori piztuta mantentzea eta bueno, nik uste hori ere aipatu dugula liburuan. Ahots ugari jorratu ditugu liburuan eta gila da politikari ez gain jende gehiagorekin ditzen degula. Dakit, horreka gorde, bueno, kritika hori... Zaila da, bai, bai. Baina, Jonek esan duena eta gizarte mugimenduetako ordezkaria gehi beste begirale batzuk nola ikusten duten aldaketa eta ikustut hori badagoela eta... Hobintza saiatu gara, bai. Beste bat lortu duguna da, ez? Uh-huh. Azken galdera bat... Ez, bada, onaino, Nafarroa orain ala inoiz ez liburuaren aurkezpena, guziz gomendagarria salgai liburu dendarik onenetan.